ez dakit ze urte izango zen, bai, 2004, 2005 edo hola, eta hasi nintzen, nik uste dut, teknika audiovisual deitzen zen ikastaro txiki bat ematen, nik uste dut horrekin hasi nintzala. Eta gero, bai, aitak justo utzizun, urteko bideoko klasea ematen, eta egia esan ni jarraitu nuen bideo tailer horrekin. Orduan egiten zana zen urte osoko bideo tailer luze bat, astean behin, uste ostegunetan zala, eta urte osoan zehar, eta korto bat egiten zen, kursoan zehar, eta hori urte asko zeman nun. Eta gero ere, Detrás de la Cámaran Isabel Albarekin ere hemen egon nintzen laguntzaile bezala, eta, bueno, aurra asko zian, eta banatzen ginen klase desberdinetan, eta proiektuak aurrera eramaten ere bai, tailerretarako, eta horrekin, baina bai, aspaldi hori hasi ginela. Bideoko kurso osoa zana, zan hasieratik bukaerara sorkuntzara dedikatua. Orduan, alde teknikoa, de hecho, oso gutxi lantzen zen horretan, gehiago zen, gidoia, realizazioa, ikusentzunezko pixkat legeak jakitea, eta bai, horretan.